Nazio Batuak onartu banien eta asanblada orokorrian baserritarren eskubidien deklarazioa gurentzako oso importante da. Baserritarrentzako oso importante da, ze da lehenengo COVID-a historian aitortzen dauena baserritarren eskubideak. Hori gurentzako Euskal Herrian be nahi dau esan Euskal Jaurlaritzak, gobernuak, instituzio lokalak, foru aldundiak, onartu bidau, aitortzain bidau geure organizazioak. Eta ez bakarrik aitortza legal bat, baina bebai, erabakiak hartzen direzenian geure organizazioekin ikui harreman bat, dialogo bat, eta konsulta bat. Eta entzun. Adibide ona dakau azkanengo hilietan, azkanengo astietan, zelan Euskal Jaurlaritzak esate baterako galazo dau merkauak, baserritarren merkauak, eta salmenta zuzena. Ezer esan barik, ezer negozio barik, eta hori doia deklarazio, baserritarren deklarazioan aurka. Orduntze, geurentzako da importantia geure instituzioak onartzia eta respetatia hau deklarazioa.